Heriotza bikoitza doble malta proiektu esteniko bat da. Antzerkia eta audiovisuala uztartzen duen proiektu estenikoa. Zu bizizaren planetako bazter horretara, itxasoa, iristen alda. Handiak aldira olatuak, indartsuak. El libro tibetano de la vida y de la muerte izango da proiektuaren oinarri nagusia. Liburu hau heriotzari aurre egiteko instrukzio liburu bat da. Honen inguruan eraikiko dugu piezaren dramaturgia. Paraleloan, bideo lan sakon bat egingo dugu. Piezaren 150 izango dela esan dezakegu. Besteak beste, heriotzarekin esperientzia zuzenak izan dituzten pertsonen testigantza grabatu eta proiektatuko ditugu. Gure gizartean gaur egun heriotzaren rolaren inguruan hausnarketa bat egin nahi dugu. Heriotza eta bizitzaren arteko zubi sendo bat eraiki. Itxasoak dakarren itxasoak darama. Percibo que hay un algo que no va a morir. Hay algo que no sé lo que es, que no va a morir, que es lo que me hace sentir como muy de cerca seres muy queridos que han pasado por la vida. Era como que la muerte estaba ahí, de una forma muy natural. Y por otra parte decía, realmente es la realidad más evidente que tenemos en esta vida.